Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur platoan Nagore Arretxea eta Idoia Apeztegia izango ditugu guztiok elkartetik. Eta horretaz gain, Iñaki Oses ere etorriko da Eguzki Irratitik. Orain besterik gabe has gaitezen betiko saioarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekoarekin hasiko gara. Torrak eskerrarekin hautsi eta aurrekontuak onartu ondoren hauteskundeetarako deia egingo duela iragarri duela dio titularrak. Horretaz gain, Marlaskak uztaila baino lehenagorako trafiko eskualdaketa bermatzen duela azpimarratzen du. Eta argazkian, osasuna kanporatua izan dela jasotzen du, Errealaren aurka 3-1 galdu ondoren. Bestalde, Voxek beste urrats bat eman eta Maiari emakumeen etxea ixteko eskatu diola ere aipatzen du Notiziasek. Baita aurreko ikasturtean 17.000 ikaslek eskolaen parte hartu zutela ere. Gainera, gaurko greba orokorra dela eta manifestazio eta kontzentrazioak iragartzen ditu Notiziasek. Osasunaren kasuan, ikuskatzaileek justifikaziorik gabeko 2,4 milioiko irteera egiaztatu dutela nabarmentzen du. Eta bukatzeko, Arnaiz Leganesek utzita iritsi dela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusia, Nafarroak trafikoa bere gain hartzeko 200 foral gehiago behar dituela da. Argazkian, Errealak osasuna birrindu zuela nabarmentzen du. Goiko zatian, apostuen inguruko eztabaida eskaintzen du egunkari honek, 4 profesionalen iritziekin. Bestalde, Torrak ERC-rekin puskatu, baina ez duela oraindik hauteskundeen data ezarri dio. Horretaz gain, Iruñeak Bartzelona, Valentzia, Ibiza eta Tenerifera hegaldiak izango dituela aipatzen du ere azal honek. Bukatzeko, Arnaiz urtarrileko 3. errefortzua Leganesek utzita osasunara datorrela jasotzen du Diario de Navarrak. Greba dela eta Gara eta Berriak ez dute egunkaririk atera. Euskal Herria Irratiak bukatzeko Iruñerriko greba orokorrerako deialdiak zabaldu ditu eta irratiko langileak greban daudela jakinarazi du. Horretaz gain, Lab, Steilas eta Elak hezkuntzako grebarako gutxieneko zerbitzuak gehiegizkotzat jo dituela nabarmentzen du. Ikus ditzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, frontea apurka-apurka urruntzen joango da, eta eguna bustitik hasiko dugun arren, goizean atertzera egingo du. Zerua lainotuta egongo da, eta ipar partean noizean behin euri zipriztinak bota ditzake, baina ezer gutxi izango da. Ordu askotan ateri eutsiko dio eta gainera tarteka ostarteak zabalduko dira. Hego eta hego mendebaldeko haizea bizi samar ibiliko da eta traba egingo du, bereziki goizean. Epelantzean jarraituko du. Barnealdean 13-15 gradura igoko da eta 18 gradura kostaldean. Bihar giro epelarekin amaituko dugu urtarrila. Temperaturak beste koska bat egingo du gora eta sasoi honetarako balio altuak neurtuko ditugu. Kostaletik gertu temperatura 20 gradura igoko da. Hodeitza aldakorra izango dugu, zenbait momentutan hodeiak gailenduko dira eta euri apur bat egin dezake, bereziki goizaldean eta azken orduetan. Baina beste une askotan ostarte politak irekiko dira. Hegoaldeko eta hego mendebaldeko haizeak tarteka zakar joko du, bereziki mendebaldean eta egunaren amaieran. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1882ko urtarrilaren 30ean Franklin Delano Roosevelt Amerikako Estatu Batuetako 32. presidentea jaio zen. Egun berean, baina 1914ean, Vittorio Cotafabi italiar zinemagilea jaio zen. 1935ean bestalde Elsa Martinelli italiar aktore eta modeloa jaio zen. Gainera, gaurko egunez, baina 1969ean Londreseko Apple Recordseko terrazan The Beatles taldeak azken kontzertua eskaini zuen, baina gero poliziak bertan behera utzi zuen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1989ean Gara egunkariaren lehen alea kaleratu zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Oltzako zendearekin hasiko gara.
2020ko gizarte larrialdietarako kultur, kirol, hezkuntza, berdintasun, euskara eta gazte jarduerak antolatzeko eta taxi bonoetarako diru laguntzak eskuratzeko deialdiak zabalik daudela jakinarazi dute udaletik. Bestalde, otsailaren 4ean asteartean Agata deuna ospatuko da. Arratsaldeko 5etan Arazurin elkartu, txokolate beroa hartu eta herri-herri ibiliko dira Agata deunaren kantak abestuz. Arazuri eta Ororbian ibili eta gero, Izkuen bukatuko dute arratsaldeko 7etan txistorrada batekin. Uhartera pasako gara orain. Otsailaren 29ean Kandantxura irteera antolatu dute 2003 urtetik aurrera jaiotako gazteentzat. Izen emateko epea zabalik da otsailaren 7 arte, eta erroldatuek 30 euro ordaindu beharko dituzte eta 60 euro besteek autobusa eta forfaitaren truke. Autobusa Burlata, Atarrabia, Uharte eta Mutilloan geldituko da, eta behin Kandantxun egonda, norberak erabaki dezake eskiatu edo snowa egin nahi duen. Horretaz gain, Uharteko menditaldeak Erniora egingo du ateraldia otsailaren 8ean. Zailtasun errazeko ibilbidea izango da eta goizeko 8etan abiatuko dira San Juan plazatik. Autobusa eta sagardotegia izango dira gainera. Izen emateko 20 euro ordaindu beharko dira kiroldegian eta epea bihar arte dago zabalik. Bihar ere izango da Inauterietako hiri kanpaldian izen emateko azken eguna. Haur eta lehen hezkuntzako haurrentzat da eta otsailaren 24, 25 eta 26ean egingo da. Hala ere informazio guztia webgunean kontsulta daiteke. Uharterekin bukatzeko otsailaren 1ean, larunbatean, helduentzako antzerkia egongo da arratsaldeko 7etan kulturetxean. Lopek eta Pario izenburua duen obra komedia dokumentala da, urrezko mendeko antzerkia eta Lopek komediak egiteko proposatutako arte berria azaltzeko. Sarrerek 6 euroko prezioa dute. Noainera goaz orain. Han bihar eta mendiaren astearen barne Álvaro Ortizen bidaia bat Groenlandiara proiektatuko da kulturetxean arratsaldeko 8etan eta 2 euroko sarrerarekin. Gainera, otsailaren 2ean, igandean, El Rey León filma ikusteko aukera izanen da arratsaldeko 6etan kulturetxean 2 euro terdiko sarrera ordainduta. Nagore eta Idoia ditugu gurekin platoan, guztiok elkartetik. Kaixo, arratsaldeon. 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 Zer modu? Ongi. Zer da guztiok elkartea? Irabazi asmori gabeko hori elkarte bat. Eta behar bereziak dituzten aurrak dituzten familiak osatua. Eta nola sortu zen edo? Elkartzen ginen urtero hori da, zintasun jardunaldiak antolatzen genituzten familiak, eta urtero genbiltzan gai berdinakin bueltaka eta proposatu genuen hori dela dinen artean elkarte bat egitea. Bai, planteatzen ziren, ze kezkak ziren, eta azkenin nekezkoiek aurrera segitzeko inbartzen ofizialki, eta azkenin orain dela 8 urte ja sortu zen hori guztiok elkartea. Beraz, familiek lehenagotik elkar ezagutzen zenuten? Gehienak bai. Gero izan du dire berriak ere sartzen joan direnak, beharran arabera eta bai. Berez da ez gaitasuna duten aurren familien elkartea da, baina badire ere familia batzuk nun aurrak badute momentu jakin batean behar berezi bat, puntuala. Eta horiek ere ongi etorriak dire, botzirietakoak. Bai, eta denantzat dago idekia. Lagundu nahi duenak ere parte hartzen aldu, eta guk pozik hartuko dugu gure artean. Eta gaur egun zenbat kide zarete edo, zenbat familia? 17 familia gaude. 17, bai. 17 familia. Eta zer egiten duzue elkartetik? Ja terapia asko egiten ditu, hidroterapia, fisioterapia, zakurrakin ere egiten dugu lana, Alsasutik etortzen dire. Hermanos txikiz, dela behar bereziak edo ezintasunak dituzten umen anaiarrebentzat bideratua dago. Beraiek ere beraien kezka dituzte eta eguneroko kezka horietan laguntzeko, tailer hori izaten dute, hilabetean behin. Hermanos txikiz orain dela 2 urte sortu zen. Horlako zerbait izango zen. Hidroterapia izanen ditu 6 urte. Pixkanaka gauz berriak sartzen ditugu. Bada fisioterapia zerbitzu ere bai, eta gero psikologa baten zerbitzu ere bada, hiruen artean egiten dutena da neurorehabilitazio proiektua.
hiru zerbitzu horiek elkartua. Beraz, laguntzen dituzue, haurrak, baina ere da gurasoentzat ere da, ez? Bai, egia erran urrutira ez bidaiatzeko, hiriburuetara eta ez joan behar izateko, bertan izateko terapia horiek, bai. Eta zein da elkartearen helburu nagusia? Zerbitzu horiek bertara ekartzea. Bestela familia hondiz joan behar du kanpora, bai Bilbora, Madridera, Bartzelonara, eta lan handia da zaila, gogorra, eta gehien bat aurrentzat, eta ekonomikokire da nahiko garestia. Eta bertan, edo hurbilego izatea familientzat primeran. Eta zeintzuk dira oinarrizko zerbitzuak demagun? Zuek uste duzuenak ezin direla faltatu? Fisioterapia, hidroterapia ere ez badugu... Gehienak erabili dugu eta oso importantea da. Psikologan zerbitzuare ongi dago izatea, edozein momentutan olako edozein familiak behar izaten du. Eta zakurrakin terapia ikusten ari gara familiak animatzen ari direla eta errepikatzen dugula gehienak. Ze aprobatzen duten familia guztiak azkenin bueltatzen dute, berriz errepikatzen dute. Eta nabaritzen duzue herritarren babesa eta ulermena? Ulermena ez da hain arras. Ez pasaizu zuri gertatzen, ez dakizu ongi zer den. Babesa, uste dut baiet, ekitalde gutxi egiten ditugu, familia gutxi gara, orduan ezin gara antolatu gauz izugarriak egiteko. Baina egiten dugunin egia da herria ondoan dago. Babesten du herriak. Ulertuan afera hori zaila da pasatu behar duzu. Gure artean bai. Ordu asko pasatzen dugu elkarrekin, kontatzen dugu gure arazoak ezka, gai berdina dugu eskutartean, eta orduan bai ulertuak sentitzen gara. Bino kontatzen duzu, holako zerbait pasatu ez duen norbaiteri, bai ez bezala errate dizu, bino eske pasatu behar da. Bai, haunitzentzat adibidez hidroterapia da, piztinara joan eta ibili. Ez dut ikusten terapia bat bazara edo ze lantzen dute, edo ze zoriontxuk ikusten dire, ez da bakar hori gozatzen dute, noski baiet, baina da... Lantzen dute ere, bai. Lantzen dute haunitz, bai. Eta 8 urte hauetan zuen egoera aldatu da? Zakit gehiago ezagutzen dute egiten duzuena eta... Bai, nire ustez, bertakoke, bortziri mailan, gehien bat. Baina, badakite, ekitalde horietan beti errepikatzen dugulako egiten dugun gauzak, eta pentsatzen dut horrekin ja badakitela, baina... Orain ere, zaudete Bizipoza beste elkarte bat da, ez? Bizipozaren barne guztiok elkartea ere dago. Hori da, sartu gara. Aspalditik aditua genuen Bizipozako proiektua martxan zebilela, ez zebilela, beti gemiltzan bai edo ez, azken informatu ginen eta aurrera pautsu hori genuen. Erabaki genuen bertako informatu ginen, solastu ginen beraiekin hori, eta azken erabaki genuen bertako bazkideak izatea ere bai. Eta hori nola funtzionatzen du edo, nola da? Bizipoz elkarteak baditu ez dakik gaur egun ez dakik zenbat elkarte diren, 30 inguru, gehixigolako zerbait. Eta hor dauden elkarteak egiarran dire, azkenin Bizipozak lantzen duena da euskera uztartuz inklusioa lantzea da. Gizarteak denentzako izan beharko lukeela. Orduan hor ez da bakarrik ez gaitasun gaia, hor badire transexualitate gaia, badire kultura arazoekin, razak, denetik. Orduan lantzen dutena da hori da, gizarte bat mundua denontzako izan beharko lukeela. Eta horrela borroka beti arrasago denak elkarrekin, hori da. Beraz, zuei laguntzen dizue ere? Bai. Eta uste duzue garrantzitsua dela halako elkarteak egotea? Dudik gabe, beti laguntza da. Azkenin... Ongi da, familia batek laguntza behar duenin, elkarte batek lana ondia egina izatea. Oztopeak harrapatu gabe guk harrapatuko bazala. Hori da. Hasieran bidea ez gogorra da. Eta norbaitek lehenagotikan dena arrasago. Beti izanen dire oztopoak, oain txikiak, aurrak igual, txikiak. Etapan arabera izaten da, bai. Oain oztopo batzuk, igual gaindituko ditugu, baina onditzerakoan pensatzen dugu bertze oztopoak, segituko dugu borrokatzen. Eta badago jendea igual kostatzen zaiona elkarte batera gehitzea? Bai. Olako situazio batean sartzen zarenean azkenin egin behar duzuna da asumitu lehenbiziko duzuna, eta hortikan antzina hasten zara bidea irekitzen. Min ordura arte, imarra duzuna onartu, barneratu, eta hortikan antzinera, bai. Zegierran, gu honiztan solasti izan du gara, guztiok elkarteara jende honiz sartzeko beldurra, ez da sartu.
Eta solasten genuen ja hor jartzen dizute guztioko etiketa, zure seme-alabak badu ezgaitasunen bat, badu behar berezin bat, ja beldur horit ez baduzu ongi barneratu, ongi eramaten kontu hori zaila da. Eta gainera, egia da, igual gure umeak ikusterakoan badakizu badutela behar berezi bat falta dutela, baina, gara, igual, iken dute konparatua, pues niri ez da berdina. Orduan ez dute nahi, niri ez da daun. Garun paralisi bat, sindrome bat nabaritzen da, siratik biztan, bai, ez? Badakizu baduela zerbait. Desgaitasun bat dutela. Bino badire, pertsonatzuk desgaitasun bat dutena, binetzaile nabari. Eta, nik uste horregatik erraten dut, lehenbiziko barneratu behar duzula ongi gaia, onartu, eta hortikan jantzinera segi. Baina, bueno, gu beti idekiak denontzat. Hori da. Nahi dutenean. Bortxan behin ere. Gaur egun hori, behar bereziak dituen haur batek bizitza normala egin dezake edo... Etorkizunera begira, heldutzen denean... Zaila da. Zaila da. Egia da gauzak hobetzen ari dire, haunitz, bino oraindikan lana ederra egiteko dago, Bai, hezkuntza aldetik, gizartea... Uste dugu baiet, adibidez, nire aurra ikastolera joaten da, besteakin joaten da, eta ematen du, jazta, ez? Eta egilera dago primeran, eta hitzongi, baina beraientzat ere dire kaso berriak eta ikasten ari dire. Hori da, bez? Eta oztopoak kenduko dute. Hezkuntza arrunta ez dagoelako ohituratua berez Nafarroko gobernutik olako aurra baloratzen dituzte eta zuzenean bidaltzen dituzte hezkuntza berezitara eta ikastetxe berezitara. Eta gu lortu nahi duguna da hezkuntza berez arrunta prest egon behar dela mota guztietako umeak ongi etorriak izateko. Ikastetxek laguntzi izatea, Iruñetikan adibidez, aurrera segitzeko gure aurrakin. Beste leku batera bidali gabe. Eta momentuz, oraintxe... Momentuz... Oraingoz konten gaude, gure kasuan daude primeran. Daude, ongi etorriak dire, eta egierran bertzentzako ere, ez gure seme-alabaintzat bakarrik, denentzako da esperientzi bat ezin hobia da. Zaberaiek ere irakusten dute. Baina hau da orain, ez? Orain, horregatik erraten genizun etapan arabera, pues venga, lanera. Bertze borroka. Hori da. Azkein borroka, bide, oztopoz beteriko bide bat da. Eta orduan, zuen aldarrikapen horrela nagusiak, zeintzuk izango lirateke edo, zer eskatzen duzu? Gizartean bertze bat izatea. Hori da, gizartea denentzako prest egotea. Eta, guai momentu, zerbitzuak bertara hurbiltzea familientzat. Azkenin bai onuragarria da umeantzat eta familiantzat ere bai. Azkenin gu adibidez gure semeakin lehenbiziko 3 urteak egon ginen Iruñera astean 3 joaten. Ordu erdiko 3 ordu laurdeneko saio bat egiteko, ordu bateko bidaia, bertze ordu bateko bidaia ez da bakarreko umeantzat, eta familiantzat ere. Eta gainera beste bidairekin ere zaintzen da. Ez da berdina bertan izatea edo olako bidai bat eta gero egitea olako sesio bat. Eta orain, baduzu horrela pentsatuta ezakit ekitaldiren bat edo zerbait? Orain eskutartean dugu primizia. Tombola bat. Tombola solidario bat, egiara Motziretako komertzioekin kontaktuen jarri gara eta portatu dire laguntzen ari dire pila bat. Izugarrizko doaintzak egin dituzte eta gaude, ja hau dago labetik ateitzeko prest dago, ja, bai. Zekaro, zuk ere beharko duzue diru laguntza. Eske bide guztitatik bilatzen ari garen bakar hori da, diru laguntza guzti hori martxan jarraitzeko. Osa, zuek zuen kabuz ez, lortzeko... Hori da, bai, zea ditugun diru laguntzekin ez da nahikoa. Ez, nahiko justun eta badire elkarte gehiago eta pensatzen dute... Egia erran banatu behar dire, diru laguntza gauza dien bezala, bine hori da. Ordu, baina bueno... Gure aldetik borroka segituko dugu, ohituratu gaudela. Ez dakit horrela mezuren bat edo zerbait bidali nahi duzuen bukatzeko edo besterik gabe, jakin da tomolago egiten duzuela, ez? Jende animatzea. Animatzia, diru laguntza berri izango dela eta saria honitz eta potente izango direla. Baina pila bat, bai. Eta nahi duenak elkartera etorri, idekia gaude denantzat. Hori da. Denantzat. Jakiteko, gauz gehiago edo... Eta ez direla bakarrik ongi etorriak ez gaitasuna dituzten aurrak, badirela momentu jakin batian fisioterapia edo hidroterapia edo txakurren terapia edo hermano txikiz edo psikologo baten laguntza behar dutela. Prest gaudela. Hori da, ongi etorriak izango direla. Mila esker. Zueri. Eta animo zuen lanarekin ez dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko.
eguzki irratiko Iñaki Oses dugu hemen gurekin platoan. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, zelan? Zer moduz, ongi? Ondo ere, bai. Bueno, zuek, aurkeztu zenuten komunikatu bat, ez? Bai. Kexatzeko ez duzuelako lizentziarik, oraindik ere. Bai. Zer aldi guzu kontatu honen inguruan? Bueno, pues gauza da zaharra ja, ez da, ja badramatzagu guk, gure kasuan ia 40 urte uinetan, ez, nahikotxo da, eta urte guzti horietan egon gara emititzen, baina lizentziarik gabe. Orain, badago edo egon beharko litzateke aukera lizentzia eskatzeko, baina ezin, azkenean ezin, ez da, 2010ean aldatu zen legea, eta lege berri horretan, bai onartzen zituzten irrati komunitarioak irrati bat bezala, bai? Momentu hori arte ez egoen ez da onartuta, bakarrik kontemplatzen zituzten irrati komertzialak eta beste mota batzuk publikoak edo lako zer, bai? Baina komunitarioak ez, gure kasuan. Orduan, existitzen ziren, baina legeak ez zuen ez esaten irrati komunitarioa buruz. Hori da. Eta ez genuen ez da aukerarik ere lizentzia bat eskatzeko, ez da. Eta gero, 2010ean, suposatzen da lege horrekin, aukera ematen zitzaizuela. Bai, hori da. Baina hala ere ez duzue lizentziarik. Ez, gauzak ez dira inerrazak, inoiz ez da. Eta zuk emititzeko, baimena hori izateko, zure frekuentzia izateko, ezin duzu eskatu zuzen zure gobernuari, kasu honetan Nafarroako gobernuari, ezta? Gobernua izan behar da eskaintzen duena, ez? Eta batzutan, ez dakigu zein kriterioekin edo, eskaintzen dituzte, egiten dute, baimen horiek eskaintzeko egiten dituzte konkurtsoak edo, deialdiak, bai. Eta deialdi horien bidez, irratiak edo erakundeak, parte hartzen dute, beste guztietan bezala, beste arlo guztietan bezala, parte hartzen dute lehiaketa horretan, eta egongo da irabazle bat, eta hori baina, eskaini behar dute gobernutik baimena hori, edo horiek, eta esan behar dute, gure kasuan, irratiko kasuan, ze irrati motatako da, ezta? Bai. Eta, egin dute aurkeztu? Egia esateko, bai ala, eta ez. 2017an bai egin zuten deialdi bat, eta atera zuten frekuentzia bat, gainera atzetik zetorrela, frekuentzia bat eskaintzeko baimena irratiai, eta irrati komunitarioei, bai, ez aitaterako. Eta, guk hartu genuen parte eta hori, baina atera zen enpresa bat, atera zen beste erakunde bat, Euskomedia, kasu honetan, Onda Baskaren atzean dagoen erakundea, eta, bai hori da, enpresa pribatu bat, eta beraiek jarri zuten errekurtso bat, ez? Beraz, eta horren ondorioz, Nafarroako gobernuak bertan behera utzi zuen deialdia, geratu zen berriro airean, ez? Pasa den urtean, eta hauteskundeen baino lehen, egin zuten berriro, baina nahiko atropellau, beste deialdi bat, ez da? Baina, kasu horretan ja, irrati komertzialei. Orduan ja, komunitarioi ez zueten eskaini. Ez, eta aurten, ere, urtarrilaren 8an, eta justu ez dakigu zeo zer ikusteko baduen ala ez, baina justu Pedro Sánchez, lehendakaria proklamatu ondoren, egin zuten beste deialdi bat, ere frekuentzia hori aurkezteko, baimena emateko irrati bati, baina berriz ere irrati komertzial bati, ezta? Atera zituzten egia esateko 3 baimena Nafarroa osoan irrati analogikoei, ezta? Bat Iruñan eta beste 2 esango dut, ze Aranan, ez nahi zoroitzen, baina, bueno, Iruñatik kanpo, eta beste 78 edo lako zer, baina irrati digitalerako, ez? Eta orduan, zuek eskatzen duzuena da, irrati komunitarioei eskaintzeko. Bai. Ez bestea, gainera,
Ez dugu ulertzen ezer hemen, bakarrik ez dute, nik uste dut ez dagoela borondate politikoa eskaintza hori egiteko, ezta, irrati komunitarioei. Baina gainera uste dugu, beste eskaintza hori irrati digitalak sortzeko edo baimen horiek emateko, pixka bat, kelainoa dela, edalako zer, ez dagoelako eskaintza, esan dut, ez dagoelako hainbeste interesarik irratietan digitalki emititzeko, bai, eske oso gutxi daude. Nik uste dut, orain buruz hitz egiten ari naiz, baina nik uste dut daudela bi Bartzelona eta bi Madrilen estatu osoan. Beraz, eske, ez dakigu zergatik egin duten modu horretan, baina gure kasuan jarraitzen dugu aspaldian geunden leku berdinean, ez? Berriro lizentziari gabe eta eskatzeko aukerari gabe. Egingo dugu, dena den, eskatuko dugu, hartuko dugu parte deialdi horretan, lehiaketa horretan, baina aukerari gabe, karo. Ez ditugu betetzen beraiek eskatzen dituzten gauzak, gu ez garelako irrati komertzial bat, ez? Eta Nafarroa gobernuaren jokaera honek betetzen du, lehen aipatu dugun 2010ko lege hori? Bai, legean daude, hori noski, ez daude legez kanpo, baina egin aldute bestea, eta guk uste dugu, bada garaia halako eskaintza egiteko. Badaramatzagu 40 urte, ia, oraindik ez, baina ia 40 urte emititzen. Eta 40 urte horietan, Nafarroa osoan, eman dituzte ia 100 lizentzia, ezta? 100 baimena emititzeko. Eta ez da horietako bat izan da irrati komunitario bati. Eta existitzen gara, hemen gaude, egia da, emititzen dugu egunero, ezta? Baina baimenari gabe, eta nik uste dut behar dugula gure egoera erregulatzeko, bai, hori da. Eta ze berezitasun ditu irrati komunitario batek? Irrati komunitario batean ez dago enpresa bat atzean, hortik hasteko, ezta? Eta kasu hauetan, irrati komunitarioetan, ez dago irabazteko gogorik, ezta? Ez? Helburua ez da enpresa batena bezala dirua irabaztea, ezta? Guk emititzen dugu, pentsatzen dugulako guk eskaintzen duguna, ez badugu guk eskaintzen ez du inork egingo, ez? Eta hala da. Dialean pixka bat mugitzen bazara, ikusiko duzu hori ala dela, ez? Eta hor gauden guztiak, egiten ditugun lanak edo erratsaioak edo hor gaudenak, gaude lehen esaten zen bezala militantziagatik, ezta? Egiten duguna ere, pentsatzen dugulako guk egiten ez badugu, ez du inork egingo, ez? Eta ez dugu subentziorik, ez dugu iragarkirik, ez dugu publizitaterik, eta, baina bai, dirua behar dugu mantentzeko, ezta? Baina eguzkideak ditugu, ezta? Dira bazkideak, entzule batzuk, ia 500 ditugu, gure proiektu komunikatiboan konfidantza dutela, eta beraiek ordaintzen dute pixkat, baina nahiko irratia mantentzeko bai, eta horrela jateko bai. Eta zuei lizentzia emateak norbait kaltetuko luke? Guk ez dugu uste. Guk ez diegu... Azken finean berdin emititzen ari. Bai, hori, eta ez dugu kentzen beste enpresa bati bere tokia, bere merkatua, ez dakit. Entzuleak. Hori, entzule ezberdinak ditugu eta ez dakit. Orduan ez duzue ulertzen, ez? Zergatik ez dizueten eskaintzen? Egia esateko ez. Baina, aspalditik dator hori. Frekuentzia hau, orain eskaintzen dutena, Iruñarako, aspaldian, 1900 eta 1998 gutxi gora bera, atera zuten ere,
eta eman zioten irrati bati, nahi zoritzen izenaz, baina, bueno, irrati hori desagertu zen 10 urte pasandoren, ezta? Beraz, frekuentzia hori errekuperatu zuten, berreskuratu zuten, pues beste esleipen egiteko, ezta? Eta hori da, orain eskaintzen ari direna, bai. Eta Nafarroan badaude beste irrati komunitarioak, eguzki irratiaz gain? Bai, Iruñan ez, Iruñan da bakarra, baina Nafarroan bai daude beste batzuk, estanda adibidez, edo bai badaude batzuk. Eta zuen artean... Harremanak ditugu, bai, eta badago gainera Euskal Herri osoko irrati libreen sare bat, arrosa sare daitzen dela, eta gure artean antolatzen gara, eta elkarbanatzen ditugu saioak ere. Azkenean guztiak egoera berdinean zaudetez, bai, suposatzen dut? Bai. Eta beste herrialdetan, edo adibidez estatu mailan beste komunitateetan? Beste komunitateetan aspalditik badaude irrati komunitarioei baimenak eskainitak eta lortutak, ezta? Valentzian adibidez, orain dela pilo, agian 80. hamarkadan, ja zegoen irrati batek lortu zuela baimena, garai horretan lege berria egin baino lehen, baina lortu zuten irrati kulturala bezala edo alako zer, ezta? Baina garai horretan eta kasu horretan eta leku horretan bazegoen, nola esaten da erderaz, voluntat politika hori egiteko, ezta? Hori da behar den gauza bakarra. Eskaini ahal dute irrati komunitarioei baimena, ezta? Edo baimenak batzuk, diala oso zabala delako eta leku dagoelako hemen Nafarroan irrati guztietarako, baina ez dute egiten, ez dakigu zergatik. Dena zuek jarraituko duzu, eskatzen? Bai, noski, hor jotake, eta jarraituko du egiten, gure eskuan dauden gauza guztiak, hori lortzeko, baimena bat lortzeko, eta eskaina hori ja, azkenean egiteko Nafarroa gobernu aldetik, ez da? Agian ez dute baloratzen, ez? Esan nahi dut, ez da garrantzitsua, igual ez dute pentsatzen garrantzitsua denik. Ez dakigu, benetan. Benetan ez dugu pistarik, ze izan ote den arrazoia, hori oraindik ez gertatzeko, ez da? Dena zuek suposatzen dut defendatzen duzuela irrati komunitarioen existentzia. Noski, guk uste dugu beharrezkoak direla, bai. Eta bere lekua izan behar dute dialean, ez da? Baina legalki, ez da? Eta zergatik uste duzu direla hain beharrezkoak? Beste ikuspuntu motak eskaintzen ditugulako, ez da? Eta lehen aurrean esan dizudanan ikuste dut hori da gauza garrantzitsuena, guk egiten duguna, edo guk eskaintzen duguna, ez da? Ez du inork egiten dialean, irratietan, ez? Zuek ez bazaudete, hori desagertuko litzateke. Hori da. Eta orain, protesta egiteko edo jarraitzeko eskatzen lizentzia hau, baduzu pentsatuta zerbait berezia egitea, ala besterik gabe jarraitzea? Jarraitzea, etengabe bai, orain arte bezala, ez dugu beste modurik egiteko, bai. Bale, ez dakit horrela zerbait gehitu nahi duzun, ala besterik gabe bukatuko dugun, ikarrizketa? Pues hori, ja, gutxi gora bera asmoa zen azalaratzea egoera zein den, ez da? Eta hori, guk jarraituko dugula hor jotake gure lizentzia ateratzen saiatzen, baina esan nahi dut, utzi behar digute, ez da? Goitik Nafarroako gobernutik ez badute ez badute beraiek egiten, ez badute beraiek ematen pauso hori eskaintzea irrati komunitarioei, ezinezkoa izango da guretzat, ez? Eta bukatzeko, non entzun daiteke eguzki irratia? Bai, noski. Iruñean 107an, Iruñe herri osoan gero 81an, eta interneten bidez edozein lekutik eguzki.eusen. Orduan ezagutu nahi badugu irrati komunitario baten programazioa, ez? Hori da. Berezik entzun behar duzue astelenetan, sortxietan, arratsaldeko sortxietan egiten dudalako saioa. Bale, entzungo dugu. Mila esker, Iñaki, eta animo borroka honekin lortzen duzuen. Mila esker. Saia da, baina lortuko dugu.
eskerrik asko. Zuei. Pasa gaitezen orain, aste hontako agenda errepasatzera. Gaur, 5:00 6:00 dantza, garaiki eta tailerrak egingo dira azkeneko egunez, Puslarrotxako Zibiboxean 6 eta 8 urte bitarteko aurrentzat, eta izen emateak 3 euro balioko du. Bestalde, eta gaur ere, Kamisibairekin ipuin kontalaria egongo da San Francisco liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako aurrentzat eta sarrera librearekin. Bihar, Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketa hasiko da Txantreako Euskaldunon biltokian. 7:30 izango da eta sarrerak 5 euroko prezioa izanen du. Bihar ere, 8etan, Ganbera hirukote berritzaileak ikuskizuna eskainiko du Atarrabiako kulturetxean. Sarrerek 3 euro balio dute interneten eta 4 euro lehiatilan erosiz gero. Larunbatean, 12etan, Merkaderesetik abiatuta, Iruñea kantuz ospatuko da Alde Zaharreko kaleetan barrena. Eta arratsaldean, 6etan, Asterix eta Edabe Magikoa pelikula ikusteko aukera izanen da Zizur Nagusiko kulturetxean 3 euroko sarreraren truke. Igandean, aurrentzako zinema eta txokolata da egongo da Txantreako biltokian arratsaldeko 6:30 hasita. Bukatzeko, urtarrila osoan zehar, urtarrilaz ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin, eta Ziudadelako labean 3 hari erakusketa dago ikusgai. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Zartako Kataldearen bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Zure irratian, Gaztea. Teknokaka modan daudera da. Txonetan regetoia jartzen dute. Non geratu dira mendiko botak eta marradun kamiseta. Pikutara Euskal Herri modernoa goitikatu du nire kotxean. Euskadi gaztea jartzean. Bere musika kaka zarra bada. Norbaitek argi eta garbi
Augusto! Ah!